Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, berriz ere hemen gaude, gaur ere beroa daukagu gurekin, baina guk jarraituko dugu lanean. Gaurko egunerako, bi elkarrizketa dauzkagu programatuta, alde batetik Malenitos Blai taldeko bi kideek etorriko dira beben bigarren diska aurkeztera, eta bestalde Nerea Arana Zermin elkarteko kidea etorriko da, Sanfroinetan pasatako kontuei buruz hitz egitera. Baina orain momentuz has gaitezen gaurko eguneko edukiekin. Gaurko eguneko efemerideak azalduko ditugu. Gaurko egunean, 1897 urtean, Amelia Earhart, estatubatuar abiadore eta abenturazalea Atlantiko hegazkinez zeharkatu zuen lehen emakumea jaio egin zen. Urte batzuk geroago, 20. mende hasieran, 1911an zehazki, Hiram Bingham, estatubatuar esploratzaileak Perura egindako bidaian Machu Picchu hiri inka berraurkitu zuen. Goazen gaurko eguneko titularrekin. Udalak deialdia egin du udal kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sandozeleiko instalazioak 2019-20ko denboraldian erabiltzeko eskaera egiteko. Eskaerak, abuztuaren 16 arte aurkez daitezke edozein udal erregistrotan edo egoitza elektronikoan. Udalaren gizarte zerbitzuek neurriak hartu dituzte erabiltzaileak zuzenean informatzeko. Datozen egunetarako, aurreikusitako temperatura altuei nola egin aurre jakin dezaten. Nafarroako gobernuak Santxoinera sartzeko zubian behin-behineko pasabidea jarri du. Inguruan pasaden uztailaren 8an gertatutako ekaitza izugarren ondoren, zatitutako sarrera puntuaren irekirakitealdian izan da Manu Ayerdi lehendakari ordea. Koreia, Lodosa eta Los Arcos asteburu honetako kulturekintzen agertoki. Pop, country eta ganbera musika izanen da uztailaren 25-tik 27 arte, Lemon Ital, Stacy Collins eta 121 taldeen eskutik. Josu Errekalde artistaren Non ote dago oraina instalazioaren aurkezpena egin da gaur Ziudadelako labeetan. Makrokanta elkartasun kantua epaiketari aurre egiteko. Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira, zerua laino gutxikin egongo da, tarte lainotxoekin goizean goiz. Arratsalde gauean bero lainoa garatuko dira eta zaparrada trumoitzuren bat bota dezake. Norabide aldakorreko haizea ahula ibiliko da, hego-ekialdekoa nagusituz. Temperatura maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Ostegun goizean lanbroa, zerua laino gutxikin ondoren arratsaldean lainoak ugaritu egingo dira eta gauean zeruak lainotsu edo oso lainotsu geratzeko joera izango du. Gauean euri txiki egin dezake. Norabidea aldakorreko haizea ahula. Eguerditik aurrera iparraldekoa nagusituko da eta indartu egingo da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez. Temperatura maximoak gutxi jaitsiko dira. Goazen orain gaurko eguneko medioen portada nagusiak aztertzera. Diario de Navarraren portadako titular nagusian, Sánchezek txibitek nazionalistekin gobernatzeko baietza eman duela azaltzen du. Kongresuan Navarra Sumak kritikatu izan zuen akordio hau.
Bestalde, Sánchezek investiduran porrot egin ondoren negoziaketekin jarritzen duela argitzen du egunkariak ere. Argazki nagusian berriz, gizon bat ageri da Gaztelu plazako iturre batetik ura edaten. Nafarroak lasaitasuna bilatzen du 39 gradurekin titulatuta. Alboko albisteetan, Los Arcoseko gestorek 1,5 milioi eurorengatik berritu dute. Bestalde, Pio Hamabi etorbideari buruzko alde honek eta txarrak aztertzen ditu egunkariak. Eta azkenik, osasuna femeninoa jadanik martxan dagoela argitzen du Diario de Navarrak. Diario de Noticiaseko portadarekin jarraituz, bertitular nagusian Sánchezek Podemosekin negoziazioak berriz hasi dituela azaltzen du. Investiduraren lehen debatea galdu ondoren, aliatuak bilatu behar dituela zehazten du egunkariak. Gainera, Sánchezek Nafarroako gobernu progresistenen aldea agertu da, eta UPN kritikatu du foralitatean sinisten ez dutenekin paktatu izanagatik. Argazki nagusian, auto bat Santxoin Herrira doa zubi provisionaletik zeharkatzen ageri da. Maldorbako bidea berreskuratu da, baina erdi zonaldeko karretera konpontzea 1,5 milioi euro kostatuko dituela azaltzen du egunkariak. Beste albistetan, Nafarroan 16.500 emakumek bere kontu lan egiten dutela argitzen du Noticiasek. Bestalde, Johnson Tory lider berria da, May ordezkotuko du eta Brexita zuzenduko duela argitzen du. Bero olatuak bihar arte luzatuko duela zenbaratzen du egunkariak ere. Eta azkenik, Tuterako festen txupinazua minbiziaren kontrako elkarteak jaurti duela azaltzen du Noticiasek. Gara egunkariarekin orain, bere titular nagusian Sánchezek 48 ordu dozka investidura lortzen saiatzeko. Alboko albistean, Balmasedan bardeetan baino bero gehiago egin duela zehazten du egunkariak. Argazki nagusian berriz, Boris Johnson ageri da Erresuma Batuko lehen ministro izango denaren argazkia. Behekaldean, Joan Baezen perfila aztertu dute artikulu batean. Bestalde, jazaldia festak gaur hasiko dela horratzen du egunkariak ere. Eta azkenik, Arte Ederren Museoaren erreforma egiteko Foster eta Uriarte aurkeratu dituztela azaltzen du Garak. Berria egunkariaren portada aztertuta, Boris Johnsonen argazki nagusi bat ageri da, Theresa Mayren ordezko izango dena eta alderdi kontserbadoreko lider berria. Erdialdean beste titular nagusi bat ageri da, Solaris Cafeko konpainiak Europako 2 kontratu handienak lortu dituela azaltzen du, autobus elektrikoaren sektorean. Beherago, Bilboko Arte Ederren Museoaren iraulketa Fosterren eskutik egingo dela zehazten du egunkariak. Alboko albisteetan berriz, Marile Goikoetxea psikologoaren esaldi esanguratsu bat ekarri dute portadara barnekaldean egongo den elkarrizketaren aurrera pauso moduan. Sánchezek Podemosekin elkarrizketak berriz hasi dituela azaltzen du egunkariak ere. Eta bestalde, lanean bero kolpeak saihesteko araudirik ez dagoela salatzen du berriak artikulu batekin. Baita, Mediterraneoko egoerari buruzko erreportaje bat eta azkenik ETVek egingo duen telesail bat ageri dira portada nagusian. Euskal Herria Irratiko portadarekin amaitzeko, Ferminek Sanferminetako irisgarritasun arazoak salatu ditu. Bestalde, Itaroako zinemetako zuzendaritza epailaren aurrean esariko dela eta azkenik, Iropilen ospatutako hartzaitzaren inguruko festa ageri dira portada nagusian. Guazen orain gaurko eguneko albisteekin, Etxauriko albisteekin hasiko gara. Igerik eta ikastaroak antolatu ditu Etxauriko udalak, uda honetarako. Abuztuaren 1, 2, 5 bederatzira eta 12 14 arte irango dute kurtso hauek. Ordu erdiko luzera edukiko dute, atxaldeko 4etan hasi eta 4:30 amaituko dira. 40 eta 50 euro kostatuko du kurtso honetara apuntatzea. Izen ematea eta informazioa Etxauriko udalean ageri dira. Euskara ikasteko diru laguntza eskatzeko epea martxan da ere. Etxauriko udalak aurten euskara ikasi nahi duten entzako diru laguntzak eskainiko ditu. Ilairaren 27an amaituko da eskabideak aurkezteko epea. Etxaurin erroldatutako pertsonek eskatu dezakete, lehenik eta behin ziurtagiri guztiak aurkeztu ondoren. Deialdi honen informazio guztia ere Etxauriko udalaren webgunean aurkitu daiteke. Ezkabarteko albisteekin jarraituko dugu albistegia. Uda honetan ere Ezkabartetik joan eta etorri autobusa egongo da. Disfrutatu eta seguri itzuli kanpaina abiatu du Ezkabarteko udalak aurten ere. Ledea, Gares, Lizarra, Agoitz eta Tafaia izango dira uda honetarako helmugak. 5 euro kostatuko ditu bileteak eta adin gutxikoek gurasoen baimena inprimatzeko aukera dute ere. Informazio guztia eta
adin gutxikoentzako ziurtagiria Ezkabarteko udalaren webgunean ageri dira. Eguesibarrera pasako gara orengoan. The Walking Dead udaleku ibiltaria abiatu da jadanik. Pasaden astelenean hasi zen bailarako txoko eta herrietatik ibiliko den gazte udaleku ibiltaria. Eguesibarreko identitatea sustatzeko, naturarekin bat egiteko eta beste gazteekin disfrutatzeko esperientzia dela hau adierazi izan dute antolatzaileek. Iruñako albisteekin amaituko dugu albistegia. Udalak deialdia egin du udal kiroldegiak erabiltzeko, eskaera egiteko. Abuztuaren 16an ostiralarekin izango da mugaguna udal kiroldegiak eta Arantzadiko eta Sanduzelaiko kirolguneetako instalazioak 2019-20 denboraldian erabiltzeko eskaerak aurkezteko epea. Erabilera, kirol elkarteak edo klubak, IGEak, federazioak, elkarteak, ikastetxeak eta eskola kontxiloak eskatu dezakete besteak beste. Beste albistetan, Artxibo Generalak iraganeko Nafarroara bidai bisual bat eskaintzen du. Abendura arte ikusgai dago Nafarroako fotoek eta erakusketa, non iraganeko Nafarroaren hainbat irudi daude. 1875 eta 1950 bitartean egindako 157 argazki osatuta dago erakusketa hau eta azalpenak ere ematen ari dira gazteleraz eta euskeraz. Goazen orain gaurko elkarrezketekin, esan bezala, Marinitos Blaieko biki daukagu gurekin, Beñat eta Cesar, bere bigarren diska aurkeztera datoz, eta gero, Nerea Arana izango dugu gurekin Zermin elkarteko kidea, eta elkarteko honei buruz hainbat kontu kontatzera datoz. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane Loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskaxera. Baztan kanpina 100 metro kuadroko 150 partzel esiak eta itzalarekin, apartamentoak eta bungalobak. Argindarra eta ure zornitutakoak. Heldu eta umentzako 2 igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padelpista, petanka eta pinponarekin. Gainera uztaila eta abuztuan aurrendako animazio ere badago. Erratzun, baztango bihotzean, baztan kanpina. Esaidazu nola egiten duzun lo eta deskantsatzen duzun edo ez esango dizut. Gure egunaren herena lo egiteari eskaintzen diogu, hori da komenigarria behintzat. Badakigu oso ongi, gure egunerokoan fresko egoteko deskantsua ezinbestekoa dela. Baita eguneroko aktibitate fisikotik errekuperatzeko ere. Ongi lo egitea eta giharrak eta adimenari atseden ematea ezinbestekoa da errendimendu gorena izateko. Lo egitean hartzen dugun etzanaldiak gure atsedenaren kalitatean eragiten du. Gainera, jaikitzerakoan izango duzun jokabidea aurreko gauaren deskantsuaren araberakoa ere izango da neurri batean. Buruz gora lo egiten baduzu, apneak izateko joera izango duzu. Aldiz, buruz bera lo egiten baduzu, bizkarreko deformazioak izateko aukera izango duzu. Azkeneko hau, guztiz komenigarria ez dena, gerrialdeko lordosia eta zerbikala areagotzen baititu. Eta bukatzeko, aldez lo egiten baduzu, kontuan hartu jarrera hoberena dela. Noiz erosi ohe malgukidun bat. Beti izango da momentu ona. Ez da zahartzarora itxaron behar, ez da lesio larri bat izatera ere. Egia da, horrelako ohe baten aurrekontua, ohe normal batena baino gehiagokoa dela, baina gure bizkarrezurrak zein prezio dauka. Egunerokoan, egon daitezken molestia horiek lo egitean ez gaizkiagotzea saiatu behar gara. Zeintzuk dira onurak? Hanka nekatuen berreskurapena, odol fluxuaren hobetzea, gerrialdearen eta sakroaren atsedena, zurrunka eta apneak desagertzeko laguntzen du, hiato herniaren arazoetan laguntzen du, besteak beste.
Ohe malgukidun batekin gure koltsoiaren ezaugarriak hobetuko ditugu. Atseden sistema on bat 3 elementu hauen kombinazioan oinarritzen da: koltsoia, somierra eta burkoa. Aukera on baten garrantzia. Dudarik gabe personalizazioa da giltza. Zure ohea modu egoki batean aukeratzeko faktore desberdinei kasu egin beharra zaie. Gorpuzkera, zure morfologia egitura, adina, temperatura giroa edo gorputzaren temperatura. Horregatik, konfiantza, profesionaletan bakarrik ustea ezinbestekoa da, beraiek izango baitira aukera hoberena hartzera lagunduko zaituztenak. Gauean etzanaldi erosoa mantentzea beharrezkoa da, egunean fisikoki eta mentalki gastatu duguna berreskuratzeko. Gure gomendioak. Bizkarraren mina askotan etzanaldi ez zuzenaren ondorioa da. Etzanaldi oker bat denborarekin lesio edo hernia bat izan daiteke. Minari aurre egiteko gure gorputzak posizioa aldatzen du, defentsa moduan, eta gertaera hau ez da egokiena. Ohean deskonektaturik gaude, koltsoiaren baitan. Morfologikoki, ohea gure gorputzaren moldea izan behar da. Helburua, loaldi egoki bat eta atsedena lortzea da. Kirol munduan ibiltzen direnentzat kontuan izan, ez dugula deus lortuko egunez zainduz eta gauez edozein modutan lo eginez. Gogorarazi erreportajean ikusi duzuena eredu txiki bat dela. Konpromezurik gabe hartuko zaitugu, zuen zain gaude. Arratsalde on guztioi, gaurkoan Maranitos Baieko bi kide etorri dira, bere bigarren diskoa aurkeztera datoz, bigarren abisoa deiturikoa, eta gurekin Beñat eta Cesar daukagu. Arratsalde on, bioi? Arratsalde on. Zer moduz? Ongi. Beste elkarrizketarako pixkat? Bai. Esan bezala, Maranitos Baieko taldekideak zarete, baina iskatere ikuslei ezagutarazteko kontu guzu, zein motatako musika estiloa jotzen duzute taldean? Askotan jarri izan dugun estiloa edo da Mex and Roll. Guk asmatutako hitz bat da, baina ere nola gure musika ez den oso zailkagarria edo bai dela badu kutsu mexikarra, baina gero igual erritmo azkarrago batzuk eta zati distorsionatuak eta ziginen broma bezala Mex and Roll erabiltzen eta hitz horrekin aurkezten gara askotan jendeak ez du ezagutzen, baina kontua da gu ezagutzea eta orduan ezagutuko dute ze estiloa egiten dugu. Zaila da azaltzea egiten dugun estiloa, baina askotan galdetzen dute eta ez dakigu zehazki esaten, baina hori bai, Mex and Roll da esaten dugula. Kutsu mexikarra ez, eta haizeak eta trikitixa eta musika animatuan. Gaur bi etorri zarete, baina ere taldea jende mordoska betetzen du, ezta? Bai, 9 gara momentu honetan. 10 izatera heldu ginen, baina orain 9 gara taldean, bai. Eta giro hona daukazute elkarrekin? Bai, oso 10 urte goteko, giro hona izan behar da bestela gure artean. Hori, bigarren disko batera arren, taldeak 10 urteko ibilbidea dauka. Osea, komentatu dezakezute zer dela eta hainbeste urte pasata bigarren diskoa atera duzutela? Bai, gure entasuna da elkartzea, astean behin elkartu den, 10 urtez elkartu den talde bat dela erran genezake. Hori da Maranitos Blai, eta aitzakia da musika, baina musika arloan beti poliki biltzen gara, aurrerapenak poliki ematen ditugu, eta kasualitatez lehendabiziko diska 5. urtean atera genuen, eta erabat planifikatu gabe, bigarrena atera da 10. Orduan, gure
gure martxan. Guk aurrera segitzen dugu, inoiz ez dugu etenaldirik egin, eta gauzak datozenean datoz. Ez dugu etenaldik egin ez da grabatzeko. Grabatu bitartean ere kontzertuak eman ditugu, baina gure ritmoan. Bueno, oso ondo. Eta nola sortu zen proiektu hau? Berez lagun artean izandako ideia bat izan zen edo? Bai, hori esango du bera zegoen hasierako bileretan edo, ez? Bai, hori duela 10 urte, zehazki Txantrako euskaltegian genbiltzan 3 lagunon artean, kriston gogoa genuen hori olako talde bat izateko eta ahal baldin bazen herriz herri biltzeko eta hori zen gure gogoetako bat, ez? Eta hasi ginen, Txantrako lagun batzuekin elkartzen, gero batak ezagutzen zuen bertzea, eta gero ez daki zeinek ezagutzen zuen Beñat, eta hasi ginen biltzen hasierako taldea, gero aldaketa batzuk egon ziren hasieran, eta 10 urte hauetan ere egon dira aldaketatxo batzuk, baina oinarria mantentzen da. Taldeko 6-7 kide mantentzen gara hasieratik. Eta denbora aldaga luze honetan ere, zen berra dago. Komentatzeagatik, Merenitos Blaien bigarren disko hau, bigarren abiesoa ditzen da, zer dela eta eman diezue izenburu hau? Izan zen, kontzertu baten anekdota, ez, bezala. Kontzertu batean afaltzen geundela, bigarren abisu bat eman ziguten taldeari. Eta grazia egin zigun, jarraitu du grazia horrekin urteak, eta diskaren izena pentsatzen ere ginenean, atera zen, bigarren diska, bigarren abisua, eta gustatu zitzaigun ideia, guretzako zentzua dauka, eta aurrera. Izenburu oso proposa iruditzen zaiten nire ere. Negabe kasi atera zen, Diskoak 11 abeste ditu guztira, hainbat gai jorratzen dituzute bertan, gehienak kutsu politikoa daukate, ezta? Bai, politiko edo soziala edo azkenean letrak egiterakoan ez dakit, jende guztiak erraten duen gauza bera, ez? Idazten duzu zure inguruan edo zure bizitzan garrantzia duten gaiei buruz eta taldean orokorrean nahiko pertsona implikatuta daude, hainbat mugimendutan eta azkenean eragina dauka, ez? Eta hori hola joan dira ateratzen gaiak. Gero bertze batzuk dira igual personalagoak, letrak, baina hortik datoz, gure kezketatik eta gure eztabaida gaietatik. Eta adibidez, gairen bat esateagatik, adibidez? Bat izan daiteke, nik uste duenaren arabera, lanean edonork sufritzen duen zapalkuntz isileko hori, ez? Norberak jaten duena, edo ez dakit, gero beste batzuk igual zehatzagoak, Nafarroari begira, adibidez Xabier Aldiei buruzko letra bat egitera ausartu ginen, bertze irakurketa batekin, ez? Nola ez, azaltzeko lehenengo Xabier Aldia egin zela Gerra Zibilaren garaipena ospatzeko, eta hortik aurrera etorri den guztia jaten segitzen dugula eta uniformitatea ematen digula, ez, Nafar guzti hori, eta hola. Genero desoreken inguruan, ez gara inozoak eta ez zaigu gustatzen panfleteroak izatea, eta badakigu gure barruan ere badaramatzagu gainean olako jarrera asko, eta hori islatzen saiatu ginen bertze letra batean, elkarrekin idatzi genuen letra batean. Herri mugimenduari eta gune autogestionatuei ere nahi izan diegu omenaldi txiki bat egiten ere azpimarratzen egunero egiten duten lan hori. Edo bertze gai oso zehatza izan da Mikel Zabaltzaren auzia eta torturaren kasua maila orokorrago batean ere oso tematika nafarretik abiatuta orokortua. Esan duzu letra batzuk elkarrekin egin dituzutela, hala ere nolakoa izan da
abesti bat sortzeko prozesua? Norbait ideia bat sortzen zaio, letra idazten hasten da? Denetarik egon da. Batzutan letra bat idatzi norbait bere etxean eta aurkeztu taldeari, baitu letra hau egin dut eta gustatuko litzaidake abesti bat egitea honekin. Cesarrek ere batzutan ere egin du melodia bat asmatu eta gero saiatu beste letra batekin elkartu edo letra berri bat egin horri. Eta batzutan hori melodia bat izan eta letra egin momentuan melodia horretarako. Orduan, momentuan ez, mantxo, baina bai, batzutan letra taldekide batek egina, beste batzutan denen artean osatuta. Bai. Bat daukagu aurreko taldekidoi batek utzita, taldea utzi zuenean ja letra ekarria zuen eta hola, bai. Eta pixkat ere, grabaketari buruz hitz egiteagatik, Sound Sairen estudioan, Iruñeko estudioan grabatu izan duzute, apiriletik ekainera. Nolakoa izan da grabaketa prozesu hau? Aurtengo grabaketa oso aberasgarria nire ustez. Aurretik genuen esperientzia pixka bat gehiago sufritu genuen, esperientzia faltagatik gainera. Lehendabiziko aldia grabatu genuela izan zen oso luzea, ez genuen serio hartu ordutegia eta egutegia eta azkenean luzatu zen pilo bat. Baina oraingo honetan serio jarri gara grabaketarekin, nahi genuen uda aurretik bukatu eta diska atera eta azkenean ongi atera da. Egia da Julen profesional ona dela grabatu diguna eta bera ere oso serio lan egiten du eta hori ongi etorri zaigu hori. Bera lanean seriotasuna eta egutegia betetzea eta dena. Asko ikasi duzute azkenean. Bai, oso exigentea da, ez, Julen, orduan hori bederatzi pertsonarekin 11 kanta grabatzeko, kriston pazientzia eta lasaitasuna izan du bakoitzaren gandik onena ateratzeko, ez? Eta lehen aurreko grabaketak egina genituen Alakrania estudioetan, Arkaiz Mirandarekin, oso gustora, konfiantza handiko persona bat taldearentzat, baina igual somatzen genuen beharra pixka bat hori erosotasun horretatik ateratzeko, eta hori, sufritu dugu pixka bat, baina emaitzarekin pozik gaude. Aurrekoan oso ongi pasa genuen, baina konfiantza hori ere luzatzea eragin zuen. Soinu teknikariak pixkat ere bereziak dira bere munduan, batzuk exigentagoak dira, eta arrajatabla segitu behar duzu horrein beharra, baina Eta pixkat ere, diskoa aurkezteko birak egiten dituzute jadanik, ezta? Kontzerturen bat egin duzu, adibidez, San Ferminetan, Errekoletak plazan egon zineten jotzen, ezta? Bai, berez bira, gu ez gara oso hori ez dugu aurkeztu publikoki diska, ez dugu egin olako festa handi bat edo berez jarraitu dugu orain arte bezala. Gauza da orain diska dugula eta saiatu nahi dugu diska hori abesti berriekin herrietan pixkat aurkezten edo. Baina orain arte jarraitu dugun bezala uda guztitan jo izan dugu. Uste dut San Fermin ia guztitan, bat obi ezik. Orduan aurten zortea izan dugu herri San Ferminetan jotzea. Eta hor gu oso gustora sentitzen gara eta kontzertu polita izan zen, berez. Kontzertu handi bat. San Ferminetan jo dugu baina leku askotan, kalean, bajera batean, elizatari batean, jaigunean, ere denetarik egon da. Errekoletak plazan jotzea guretzako izan zen plaza polita. Plaza polita eta abesti berriak aurkezteko modu polita ere ez. Leku aproposa ere. Aproposa hori da. Honetaz aparte, diskoa ja salgai dago, hainbat taberna edo lokaletan saltzen ari zarete, ezta? Baita ere, komentatzagatik, bideoklipa bat ere atera duzut, ezta? Bai, saiatu ginen nahi genuen hori aurreratu altzen guztia diskaren ateraldia, nolabait musika taldendako uda delako mugimendu handiko garaia, eta hori lehen aukeratu genuen kanta batekin, Erik Aldazek egin zigun bideo bat,
ere nahiko, pues, bueno, gustora geratu gara emaitzarekin, egin genuen gure estilora, eskola zarra abesterekin egin genuen, saiatu ginen islatzen eragin izan dizkiguten gertakariak edo personak edo eragileak, eta bueno, emaitza polita atera zen, eta hilabete eta piko lehenago izan genuen aukera hori pixka bat jendeari errateko. Hemen gaude, aterako dugu diskazkenean, eta hori, bai. YouTubeen dago ikusgai eta diska guztia ere entzungai dago YouTubeen. Oso ongi. Eta uda honetarako oraindik kontzerturen bat daukazute tartean, ezta? Agendan ikusitakoak? Bai, aurreko asteburuan Irurtzunen egon ginen, oso gustora ere, herriko festetan. Eta hurrengoa Amurriora goaz, pixkat ja urrutiago, Berriozarren ere, hemen bertan. Eta kontzertu oso garrantzitsua guretzat izango dena, Antsoainen egingo duela 10 urte hasi ginela kontzertu horrekin, gure lehendabiziko kontzertua duela 10 urte izan zen Antsoaingo jaietan. Txosnetan, leku berean. Txosnetan, hori da, leku berean. Eta orduan 10 urte ondoren leku berdinean joko dugu. Eta hori guretzako hori irailaren 13an izango da, ezta? Bai, irailaren 13an hortzi irala eta eskertuta gaude Antsoaingo txosan batzordeari, ze guretzat izan da bitxia, ez? Bai. Une garrantzitsua azken finean. Bai, garrantzitsua eta emozio asko gongo dira hortik, 10 urte ondoren. Eta azkena programatuta duguna Oñatin da, urriak 5. Momentuz prest gaude kontzertu gehiagorako, baina nahiko beteta dugu egutegia horiekin. Azkenean 9 taldekide gara, bakoitza bere bizitza du, bere lana, eta guztion artean ados jartzea kontzertu baterako ez da bateri erreza. Saiatzen gara ez erretzen ere kontzertuekin. Gure lehendabiziko urtean eman genituen 34 kontzertu. Orduan, hortaz ikasi genuen pilo bat nik uste. Oso gogo asko genituen lehendabiziko urtean, eta oso motibatuta geunden kontzertua jotzeko, eta hartzen genituen kontzertu guztiak, genituen guztiak. Azkenean hori olako urte bateko ondoren erretzen zaitu pixko bat, eta orain dosifikatzen dugu nahiko kontzertuen asuntoa. Hartzen ditugu denontzako errazak direnak edo, bueno... Tala eta guztiz ere batzutan ez da posible, eta, bueno, ez guztiz gustora, baina, bueno, helburu nagusia da disfrutatzea. Ensaiatzen, diska grabatzen, eta kontzertuetan ere, eta askotan gertatu izan zaigu, badakigu beti ezin dela disfrutatu noski, baina, bueno, saiatzen gara hori pentsatzen. Gustora joanen gara, denok ailegatuko gara, edo, bueno, ez dakin hor ezin badatorri zer, joateko prest gaude edo ez, edo, bueno, pixka bat hori neurtzen saiatzen gara. Halere eskertzen dugu, deitzen duguten guztiei, ni oraindik deitzen didaten bakoitzean, amorrua ematen dit ez esatea, hori gogoekin joango nintzelako, baina ezin dugu denetara joan. Orduan, aukeratzen ditugu alditugunak edo hurbilenak batzutan, beste batzutan ez, saiatzen gara kanpora ateratzen ere. Eskertzen da deitzen duten guztiei, ez? Ilusioa egiten du, ez? Hor bajeran edo nor kontzertu baten proposamena aipatzen duen aldiro, nik uste du guztiei ilusioa pizten zaigula. Jendea askotan deitu dela eta oraindik ezin izan dugula bere herrira joan, baina ez da gogo faltagatik, baizik eta ezin izan dugulako eta oraindik joango gara. Azken finean, jarritza baldin badute zer arrazoiren bat egongo da atzean, ez? Ez da dituztela ezagutu, igual. Teia pixkatere, elkarrezketaria mailara emateko, etorkizunari begira, ze intentzio dauka Marintzas Blade taldeak? Proiektu honekin jarraitzea, kontzertuak ematea, lasaitasun pixka bat hartzea, edo beste proiekturen batetan murgiltzea? Uste dut berdin segitzea, disfrutatzen segitzea, entsaioekin eta kontzertuekin eta datozen erronkekin. Inoiz ez dugu deus berezirik bilatu eta hori da, disfrutatzea, astero elkartzea. Gustatuko litzaiguke jendeari gustatzea, kanta hauek, baina bertzela guri gustatzen zaizkigunez, pozik gaude
honekin eta hori, ariketa gehien jotzea, baina gure martxan ere. Gure martxan hori da. Bai. Nik uste hori, Cesarrek esan duen orain arte jarraitzea. Ez dugu erronka handirik, baina hori. Gustora jotzea eta disfrutatzea. Hori da gure helburua. Bikote, mila esker hona etortzeagatik, espero dugu uda honetan oso ongi pasatzea kontzertuetan, asko disfrutatzea, beste ez nekatzea ere, eta jairen bateten ikusteko aukera daukagun. Mila esker zuei. Mila esker. Arratsalde guztioi, gaur bigarren elkarrizketa daukagu oraingoan, Nerea Arana etorri da, Zermin plataformako teknikaria da eta plataforma hori buruz eta bertan egituten lanari buruz hitz egitera dator. Arratsaldeon Nerea. Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Gaurko eguna pixkat ere berotxu atera zaigu, baina saiatuko gara pixkat freskotasuna izaten hemen ere platotxoan. Bai, saiatuko gara, bai. Esan dugun bezala, Zermin plataformako teknikaria zara, baina pixkatera ikusleak ere azaltzeko zertan datza edo zer da plataforma hau, zeintzuk dira bere helburuak? Zermin bada Nafarroa mailan desgaitasuna ordezkatzen duen plataforma. Eta nolabait esatuta dago desgaitasunaren inguruan lan egiten duten erakunde ezberdinez, ez? Orduan, erakundi horiek, segun eta erakundek lan egiten du desgaitasuna baten inguruan. Horregatik, gure sarea sortu da desgaitasun osoa, hau da, desgaitasunak duen aniztasuna ordezkatzeko, ez? Hori da, gure helburua azkenean gure erakundek egiten dutena gehiago bada zerbitzuak eskaini bai desgaitasuna duten pertsonei zein haien familiei, ez? Eta gure partez desgaitasunaren sarea garen heinean sortu da intzidentzia politikoa egiteko, ez? Hau da, gobernu eta erakunden aurrean aldarrikatzeko berdintasuna, desgaitasuna duten pertsonen inguruko berdintasuna eta haien bizi baldintzak hobetzeko proposamenak. Kontegu zu pixka bat, nola eta noiz sortu zen zehazki plataforma hau? Orain dela, ez dakit, 3 urte, 15 urte urrena izan zela uste dut, orduan 21 urte daramagu, gutxi gora bera, eta 14 erakundek osatzen dugu. Gauza da, gure artean ere 2 federazio daudela, eta federazio horien barne beste erakunde asko. Horregatik osotara 40 erakunde gaude, eta Nafarroa mailan kokaturik daude leku ezberdinetan, horregatik beti esaten dugu, Iruñan egon arren, egite ditugun proposamenak bai Iruñarrearentzako, baina batez ere Nafarroa osoarentzako, Nafarroko gobernuaren aurrean. Erakundea esan duzu, hainbat erakundek horretzen dutela, bakoitzak bere kontuak ezagun ditu, baina bestalde, zu bezalako beste teknikariak ere lan egiten dute plataforma honetan? Bai, gaude 3 langile osotara, eta guk azken finean egiten duguna da gure, azkenean badago junta bat eta haiek erabakitzen dute politika aldetik nondik nora joan, ez? Azkenean gauza asko daude egiteko, hobekuntza asko daude etorkizunerako, baina horiek nolabait esan zein utzuk doa lehenago besteak baino, hori guk ez dugula erabakitzen, gu teknikaria garenez egiten dugu haiek erabakitzen dutena, ez? Eta komite ejekutibo deitzen den horretan, hori demokratikoki erabakitzen da, eta badago prozesu bat estatutuetan eta web orrian aurkitu dezakezue, baina garrantzitsua da azpimarratzea, hor badagola partaidetza bezala, erakunde bakoitza badukaela hor bere lekua, eta gaur egun gure lehendakaria bada Mariluzan, bera da gehien bat komunikabideetan ateratzen dena, baina kasu honetan euskaraz ez dakienez ni etorri naiz. Eta hori, azkenean haiek dira gure norabidea, gure aldarrikapenen norabidea erabakitzen dutenak, ez? Eta gu teknikari bezala haiek esandakoa betetzen dugu. Pixkat ere komentatu duzu, 21 urteko ibilbidea daukala plataforma honek,
Ibide honetan zehar, konti gozu, zer motatako lanak bideratu dituzute urte hauetan zehar? Horrela oso labur bilduta, beti nik entzuten duana da, gaur egun desgaitasuna gai garrantzitsua bat dela, ez? Batez ere hori agenda politiko guztietan. Eta behintzat desgaitasunaren inguruko proposamenak egiten direla. Batzuk hobeak, beste batzuk agian ez dira inoena, baina behintzat badago kontzientzia hori eta hori gu ziur gaude lortu dela bai hori politikoen aldetik, zein biztanleen aldetik, ziur gaude horretan eragin ona izan dugula, ez? Gutaz hitz egiten denean existitzen gara eta proposamenak egiten ari dira, oraindik asko geritzen dira egiteko, ez? Baina bai urte hauetan gehien bat lortu duguna da gutaz hitz egitea eta gure gaia nik geroz eta garrantzitsuago izatea, ez? Oraindik ere egiteke daude gauza asko, baina hortze gaude bai. Esan dezakezue orduan gizartean, hemen Iruña herrian edo Nafarroan zehar erduta dagoen proiektu bat dela Zermin? Bai, nik uste geroz eta ordezkari moduan geroz eta gehiago kontuten hartzen digute eta leku askotan gaude ordezkatuta, ez? Azkenean desgaitasuna zeharkako gai bat denean, behar dugu izan leku bat aldarrikatzeko hezkuntza inguruko aldarrikapena, beste leku bat aldarrikatzeko irisgarritasunak inguruan ditugun proposamenak. Orduan hortarako lortu dugu lekua izatea Nafarroako Gobernuan dauden kontseilu ezberdinetan, ez? Eta naiz eta kontseiluek ez dute erabakitzeko eskubideri, baina bai proposamenak egiteko gobernu aurrean onak dit, oso balabide hona da, eta baita ere beti politikoki beti izaten dugu lekua bilerak izateko eta gobernuarekin kide ezberdinekin, ez? Eta bai hori Nafarroa mailan zein Iruña herrian, ez? Irisgarritasuna aipatu duzu eta adibidez aglomerazio handiko festetan edo momentuetan irisgarritasuna beharrezkoa da, bat pertsonentzako izan ere, ezta? Bai, egunerokotasunean irisgarria oraindik lortu ez den gauza bat bada, are gehiago ez festa giro batean, ez? Azkenean edo manifestaldi batean. Beti esaten dugu olako egoerak zailagoak dira, ez? Irisgarritasuna jorratzeko zeren eta badago aglomerazio jende asko, gero lekua aldatzen da, ez dakit, gauzak asko lekutik aldatzen dira, orduan mugikortasun aldetik zenbait arazo edo berri sortzen dira, eta guk batez ere aldarrikatzen duguna da, badakigu egoera zailagoa dela, irisgarritasuna jorratzeko, baina horretarako mahai gainean jartzen ditugu gure proposamenak, eta azken finean guri galdetzen digutenean zer eskatzen du desgaitasuna duen pertsona batek festa giro batean. Beste inguru batean bezala. Azkenean pertsona hauek nahi dutena da festaz gozatu eta beste pertsonek ere nahi duten bezala. Gauza da, haiek ezin dutela festaz gozatu, ezin dute parte hartu festa batean ingurunea irisgarria ez bada, ez? Orduan horretarako egite ditugu proposamenak, hor uzten diguten lekuetan, kasu honetan Sanferminetako mailan egin ditugu proposamenak, aurreko alkatearekin ere bai. Oraingo alkatearekin ez gara bildu, baina bai kargoa eman ziotenetik proposamenak helarazi genizkion, Sanfermina baino lehen, eta orduan guk konponbidetzeko aukerak ematen ditugu, eta beti hor gaude prest proposamen ezberdinak egiteko, ez? Sanferminak aipatu dituzu eta zehazki Sanferminak pasata medioren batetan albiste izan zineten, izan ere Sanferminetan egondako giroa salatu izan dutzutelako, ezta? Bai, joan den urtetik hasi ginen prentsaurrekoa ematen, ze uste genuen hori azkenean irisgarritasuna agenda politikoan gai garrantzitsu bat dela uste dugu, eta gainera horregatik irisgarritasunaren inguruan dauden eragozpenak salatzeko aukera daukagu prentsaurreko horretan. Baina urtean hasi ginen prentsaurrekoa ematen, eta aurten ere prentsaurrekoa eman dugu, eta salatzeko batez ere aurretik egindako proposamenak eta lortu ez direnak, ez? Eta batez ere bai aprobetxatzen dugu, Sanferminak baino lehen egiten duguna da gure kideen artean helarazi
aurkitzen dituzten gauza onak edo txarrak, ez guri esatea, eta guk egiten duguna da hori bildu, eta gero prentsarako hori aprobetxatu proposamen berriak egiteko, ebaluaketa moduan, ez ditugu bakarrik gauza txarrak esaten, baizik eta ere hobetu diren gauzak, ez. Aurten zehazki, komentatzagatik, zein fallo edo zein puntu ikusi dituzute ez direla bete festa programa honetan? Lehenik eta behin aipatuko ditut urteko prentsaurrekoak esan genituenak eta bete ez direnak, eta horiek 3 dira. Lehena bada hormigoiezko blokeak edo porlanazko blokeak zeudela zebra pasabideetan, eta horiek itxua diren pertsonentzako eragozpen handia ziren, segurtasun aldetik, eta zenbat istripu izan genituen. Hori badakigu segurtasunagatik jartzen dituztela, baina guk ere egin ditugu proposamenak esateko, baia batzuk jarritza zuen inguruan abisatzeko haiek, itxuak badira, non dagoen bloke hori, bestela agian erori daitezke, eta hori gertatu zena. Gero adibidez, Sanferminetako aplikazioa, eta hoba da gehiago informatikoen gauza, hau da metadatos eta ez dakit horien inguruko konfigurazioak ez daude behar bezala eginak, eta orduan itzuek ezin dituzte irakurri edukiak, ez? Osea, azkenean haiek egiten dutena da, haien mugikorrarekin irisgarriak baldin badaude gauzak, informatikoki konfigurazio aldetik, gauzak entzun, guk irakurtze ditugunak entzuteko aukera izatea. Orduan, hori behar bezala eginez badago, eta justu aurkitu ditugu joan den urteko arazo berdinak, ez? Eta gero, 3. bada, irisgarriak diren komun bereziak, erabili dela berriro biltoki bezala, ez? Eta hori ere salatu genuen, ze azkenean gurpileko aulkian doan pertsona bat horlako komunen batetara joan eta aurkitzen du, hori biltoki bezala erabiltzen dela, orduan gauza guztiak atera behar ditu, ja ez da autonomoa komunera joateko, ez? Askotan esaten ziguten, baina nora harrera dagoen pertsona lagun diezaioke, eta azkenean guk betik aldarrikatzen duguna da haiek bere kabuz egin ditzatela gauzak, ez? Eta orduan, olako komun bat, biltoki bezala erabiltzen ez bada, haiek ez dute inolako laguntzarik eskatu behar. Eta gainera, arretarako dagoen pertsona hori askotan badago beste komuna garbitzen, ez dago hor, orduan eskatu behar du laguntza beste hortik pasatzen den pertsona bati. Orduan, ez dakit, nahiko erreza dela ulertzeko hori ez dela biltoki bat, eta erabili dezatela beste konponbide bat, biltokia izateko, eta hori ez erabiltzea dagoenerako, ez. Eta plataformatik, zer motutako proposamenak edo berrikuntzak proposatuko zenituzkete hurrengo festetarako adibidez? Adibidez, programazioan aurkitu ditugu hobekuntza asko, ez? Azkenean, orain dela 4 urtetik ona, web ofizialean, hor ez zegoen iaia zer irisgarria, eta gaur egun ja aurkitu dezakegu, gure erakunde batzuein esker, egin duten lanari esker, zenbat hobekuntza irisgarria delako edukia, programazio edukia itxua diren pertsonentzako, hori web horrian, ez aplikazioan, bai. Eta entzumen desgaitasuna duten pertsonentzako, badagolako hor keinu hizkuntzaren interpreteak, eta gero azpitituloak, zenbat edukietan, eta baina oraindik ere zer geratzen da egin gabe, adibidez irakurketa errazan egitea, hori ere bai irisgarriatasunaren gauza bat da, eta horretarako edukiak ere nolabait jarri behar dira desgaitasun intelektuala duten pertsonek ulertzeko moduan, eta hori oraindik egin gabe dago. Beste irisgarritasunak egin dira, beste desgaitasun batzuk hor badute beteta, haiek ulertzeko edukia, eta oraindik ere hau falta dagonez, egin gabe dagonez, hurrengo urterako hori aldarrikatuko dugu. Hori esaterako, ze hobekuntza egonda ere bai, adibidez programazioan, eta hori bai eskatu genuen, informatuta dago zenolako irisgarritasun mota dagoen leku bakoitzean. Eta hori oso garrantzitsua da, zeren azkenean desgaitasuna baduzu ezin da askotan improvisatu, eta normalena da aurkitzea arazoak. Orduan, baldin badakizu leku batera joan baino lehen izango duzula behar bezalako irisgarritasun mota espezifikoa ez, joan zaitezke eta animatu gehiago parte hartzeko ez, bestela hori izan da hobekuntza bat. Eta ez dakit ja galdera bazen zenolako proposamenak etorkizunerako, ez? Bai, zuek zen mototako proposamenak egingo zenituzkete ikusitako
fallo hauek hobetzeko, ez? Bai. Guk adibide bezala ere bai jarri dugu oinetxokoa, haiekin elkarlanean ibili gara, eta oinetxokoan dagoen barra osoa ez, baina barraren zati bat jarri dute pixka bat basuago. Eta orduan mugikortasun desgaitasuna duten pertsonek kontsumitu bezakete eta gonbiatu aldiete, ez, haien lagunei edo ordaindu, ez, autonomo bezala erosten dutena, ez, eta ez laguntzaren bitartez. Orduan, hori garrantzitsua iruditzen zaigu esaterako, ze leku asko daude irisgarriak izan gabe, baina adibidez, eraso sexisten kontrako arreta puntua gaztenoen parantzan jartzen dena, barra hori, behintzat barra horren zati bat, berago jartzea. Hala ere, esan beharra dago, kanpaina honen inguruko eduki askok aukentza asko izan duela, ze irisgarretasun aldetik, batez ere intsumen desgaitasuna duten pertsonentzako, edo itsuentzako, eta irakurketa arrazan zenbat ere eduki hobetu direla. Horregatik ere berdintasun arloan hobekuntza asko egon dira kanpaina honetan, oraindik ere hori geratzen zaigu, ez? Eta gero, arazo asko izan dute mugikortasun urria duten pertsonak taxian mugitzen direnak, askotan bilabezan badaude jendez gainezka eta hartze dituzte taxiak, edo bestela bere kotxe propioak, ez? Eta orduan, haiek berez baldin badute tarjeta bat berezia, badena mugikortasun urria duten pertsonentzako. Eta hori legediak esaten du, Iruñako legediak bermatzen duena da pasatzeko zenbat lekutara ezin da pasa, eta haiek bai eskubidea daukatela pasatzeko, ez? Eta askotan arazoak izan dituzte, ez diete utzi pasatzen, hau bai gogorarazi genion gobernu berriari, udaletxeko gobernu berriari, ze aurrekoari ja esan genien, eta berriz ere arazo berdinarekin topatu gara. Eta nik esango nuke aurten ezakit kexa gehiago jaso ditugula alde honetatik, ez? Ez dietela usten zein basun aldetan pasatzen, orduan ezin dute aparkatu, eta azken finean mugikortasun arazoa dutenentzako, ez bakarri gurpileko alkean doan pertsonak, baizik eta itsuak direnak ere badute tarjeta hori. Orduan, itsu asko salatu dugute egoera hau. Orduan, arazoak izan dituztela azkenean, heltzeko leku batetik bestera, eta haiek gauzak leku saldatzen badira, azkenean eragozpen aldia da, horregatik momentu hauetan erabiltzen dute asko taxia, ez, mugitzeko. Komentatu duzu ere, udalarekin elkarrizketak izan dituzutela aurreko urteetan zehar, baina zehazki aurtengo udalberriarekin oraindik ere ez zaretela elkarrizketatu, ezta? Badaukazute edo badute intentzioa zuekin biltzeko? Bai, aurrekoarekin egon ginen eta gainera asko oso esperientzia ona izan genuen Sanferminetako mailarekin, hor izan genuelako aukera bai udaletxearen aurrean aurkezteko proposamenak, bai beste motatako erakundeak edo ezagutzeko eta harremanetan jartzeko. Badakigu Sanferminak ez da bakarrik ofizialki ikusten dena, baizik eta horratzean badagola beste programa bat, ez? Eta gainera haiekin askotan egon ginen. Oraingoekin bai eskatu dugu jabilera eta bai erantzun digute esanez hori abuztutik aurrela gurekin bilduko direla. Orduan hor, Sanferminetako mai ezberdinak jarraitzen duten, seguretzako hori bai izan zela aukera ona. Eta nola doan gauza, ze orain hasi dira, eta orain proposamenak berriro ere errepikatu behar ditugu, hori gertatzen zaigu beti, ez? Kargu berriekin berriro gure diskursoa errepikatu eta ikusiko da. Bai, ikusiko da, bai. Baina orokorrean, Sanfermin hauetako balorazio orokorra, nolakoa ikusi duzute? Positiboa izan da, oraindik ere lan mardula daukate teknikariek ahalik eta hobekien sortatzeko pertsona hauendako. Bai. Hombre, beste hiri batzuetako festekin konparatzen bagara, esan beharra dago Sanferminak nahiko ondo daudela, ez? Baina hala ere, horrek ez du esan nahi ondo daudenik, ez? Baina egia da, gauza asko egiten ari da eta batez ere, guk ikusten dugu gure proposamenak entzuten direla, geroz eta gehiago, ez? Eta balorazioa beti hor geratzen da erdizka, ez? Beti gauza berri asko eta onak, batez ere, adibidez, parte hartzearen aldetik, joan den udaletxetik hasi zen egiten seminarioetxean utzi ziguten desgaitasuna zuten pertsonentzako lekua hor ikusteko entzierroak
eta ere bai erraldoien agurra, ez? Hori adibidez izan zen gauza bat orain udaletxe berriak jarraitu duena egiten, eta ikusten espero dugu jarrai bezala, ez? Gure partaidetza aldetik hori oso garrantzitsua da esaterako. Holako gauzak lehen, ez dakit, orain dela 3 urte hasi zen gauza hau. Eta beti esaten dugu, ez da leku bat edo berezi bat nahi dutela, baizik eta behar dutela, ez? Eta bestela ez dutela ikusteko aukera, ez? Egun eta zegoeratan. Orduan, balorazioa beti gauza asko daude egiteko, baina egia da, konparatuta beste hiri batzuekin, nahiko ondo gaudela Iruñan, eta horrekin geratzen gara, eta etorkizunerako proposamenak nahiko zehatzak ditugu, segun eta ez gaitasunaren arabera, eta horren nik uste politikoen aurrean ematen digula ere bai sinesta, ez dakit nola esan, baina sinesteko, ez dakit, geroz eta hartzen digute, entzuten digute geroz eta gehiago, ez? Eta, zehatzagoak diren enean gure proposamenan ikuste hobeto, ez? Bestela askotan esaten dugu, irisgarria izatea antzerki bat, eta hortarako zer behar da. Agian leku bereziak utzi aurrean, edo olako konponbideak seguruenik gure gandik sortuko direla, ez? Badira azkenean gure desgaitasuna duten pertsonek lehenengo pertsonan bizi izaten dutena, eta haiek badira gehien garatzen dutena konponbideak aurkitzeko aukera hori, ez? Beharra dukate bestela ezin dute gozatu festaz, bai. Osongi, eta pixkatenen erea elkarrizketaria amaiera emateko, orokorrean ikusita, non ikusten duzute plataformatik egongo direla aurrengo urteetan erronka nagusiak, orokorrean ez bakar San Ferminetan. Orokorrean, bai, Nafarroan eta bai, oso orokorrak, ez? Guretzako beti irisgarritasuna ez da lan egiten dugun bakarra, ez? Azkenean lan egiten dugu hezkuntza inklusiboaren inguruan, adibidez hori da erronka oso garrantzitsua, azkenean txiki-txikitatik datorkigu kontzientzia eta ez bakarri gure haurrentzako hezkuntza izateko eskubidea besteekin, besteen onura haiekin egoteagatik, ez, gela berdinean, ez? Eta aniztasun hori ikustarazi normaltasunez eta gure gizartea hori anitza denean ez pentsatu hau dela gure eskubideak bermatzeko plataforma bat, baizik eta benetan sinesten dugu gizartea geroz eta hobea izanen dela anitza bada, ez? Eta aniztasunean gu gaude beste kolektibo batzuk edo nik esango nuke pertsona guztiak gauden bezala, ez? Hori da ikuspegi nagusia eta horretarako parte hartzeko batez ere lortu behar dena da hori irisgarritasunaren legea bermatu eta proposamen bereziak egin, ez? Orduan hori bai Nafarroa mailan 2018an aprobatu zen eta guk horregin nituen gure partez ere gure esku egin zuen gobernuak lege bat, lege foral bat, irisgarritasunaren inguruan, oso ona da legea eta orain betetzea falta da. Hori beteko balitz, asko izango litzateke. Ze hor ja bermatuta daude parte hartzeko eskubide asko, ez? Oso ongi nerea, mila esker hona etortzaketik eta plataforma honi buruz informazio guztia eman diguzunagatik. Eta espero dugu, hurrengo hilabete eta urteetan lanean jarrituko duzutela eta espero dugu ere, pixkat ere kontzientzia hartzea bai gizarteak, bai politikariek honi buruz ere. Bai, eskerrik asko eta nahi duzuenean. Mila esker. Hau izan da guztia gaurko, eskerrik asko horregoteagatik, bihar ere egongo gara berriz ere, eta orain, asteburu honetako Irurzungo jaien irudekin utziko zaituztego. Mila esker eta bihar arte. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.